Kaixo lagunak, hemen gaude bueltan, orain honetan Black Ops Aseguren los objetivos. Black Ops bi honekin Tomamos Charlie. hemen hasi nintzen Charlie bloqueado. frogatzen zera Estamos ganando. moditate bat ditzen dena batalla terrestre direra burrukak dira edo tomar la bandera edo bajako formatuarena eta bueno, hemen ikusten duzue partida hau fondo zutxeko dudan partida hau Perdimos el control. capturar la bandera dira galtzen dugu, azkenean galtzen dugu bueno, utzuzten dut hau hogeita bat amaitu nolako eta bueno, nik uste ondo, bueno, sin más, ez dago esan destxarto ez hogeita bat punto eta errapatzen dio, taka en fin orduan, zertarako edo zergatik jartzen dut partidatxo hau, bueno, oso errez atxo egon nintzen lagun batekin joan nintzen bekien egon zen hemen beka da below dagoen areto bat edo edifizio handi bat bloqueado. ba zera zango dut, joder ekitaldiak egiteko eta lakok eta atzo egon zen urtero pigina jartzen duten bezala egon zen ere egin zuten eta lopelitz eta porlotxak egin zuten alako egin zuten ekitaldi bat eta joan nintzen tokatu zitzaian joatea lagun batekin bolondrez moduan voluntario bezala ba behar zituztelako eta orduan nire kidea izan zen, bueno, da ez daki zen taldeko kidea eta orduan ba ditu zioten ez zuten behar ditugula zure taldetik bi kide eta azaldu ziren eta nik nagoenez zera, nik ikasten duen ez arte eszenikoak aurten jarritako kurtsoa dela hemen Euskal Herrian pentsatu duen, saiatuko naiz ez, bueno, saiatuko naiz makinitze egiten eta azkenean ara joan nintzen esan zen itzelakoa, flipatuko zenuten nik uste koko bat zenute itzelakoa, benetan harrigarria mugitzen duten jende kantitatea benetan harrigarria 4.000 pertsona sartzen ziren aretoan biek italdi egin zituzten goizez eta arratsaldez eta bai goizez bai arratsaldez sarrera guztiak bete zituzten eta benetan flipatzekoa zein ondo prestatzen duten dituzten gauzak eta kantak eta benetan harrigarria zegoen eszenario urtean zegoen tokitxo bat zegoen pertsonentzako eta jendea edo zer, esaten dena edo zer ala saltzeko impresionante benetan impresionantea zela osea flipatzen beti flipatzen osea gero bai ekitaldea superpolita, superondo eta oparitxo bat eraman hartu diot nire lekusu txikiari, ziur gustatuko zaiona bueno, bereziki hori azaltzeko zen kriston lagunak esaten zian, joder, hauet dira eta kolo berretz eta potlotz dira Euskal Rolling Stoneak, osea así, sin más eta egia da, moetzen duten jende kantitatea benetan harrigarria, benetan harritzekoa dela eta hori basikoki hori azaltzeko zen, benetan esaten dizu dara, segun jende kantitatea guztia beteta goizi sinarratzen desartu zituzten zarrera guztiak, osea kangeuden guri tokatu zitzea nire eta nire kideariz bera joateko zarrera baten han egotea jendeak klikatzen, klaro, zeion pertson zuden bakarra eta hor zeuden eta zuk zeuden biate
laukide totalan behateekin, eta hor zenbatzen klikatzen, klak, eta tipo bat, atetik atera, korrika bizian, gelditu gabe, kontrolatzeko zenbat ezoaz, nik noa beste laureon, orduan esango diet beste laureon da berrotan egitea, eta zu beste berrotaman eta pista, eta ez den dugu hau. Baina benetan, benetan harritzekoa. Benetan harritzekoa zegoen jende kantitatea, osea... Benetan harrituko sinatekete. Hori, esan dagoa ez besterik ez, bideo esango nuke, haientzako berezeki egin dudala. Benetan harrigarria esan zela. Ez duen asko ikusi, ez goderako gero ikusteko... Claro, hasieran guztia sartzen zen, hasieran jende guztia hor barrura sartzen zen, sartzen ziren, gaina sartzen ziren erabaten ziruditela hor, eroak edo ez dakit nola esan, sartzen ziren atetik eta lasterka ez da tokiaren bila. Benetan, harritzekoa zela. Osea, nik harrituta geratu nintzen, egin zuten ekitaldearekin, eta gero txandakatuz joan ginen zera ikusteko pizkat, benetan erean egonda ikustea be, ere naiz eta unmentzat izan da ere ikustea polita da ere, orduan benetan harritzeko izan zela, oso ekitaldi polita, horan ikusi nituen zatiak ekitaldi benetan polita, eta ondo prestatua, eta itzelakoa. Orduan, parte honetaz, kodegia esan da parte honetaz, horan, gaia zalda, hemen gertatzen zeidan, hemen da, igual ez, bai, hemen da, behitu zei bertatzen zeidan. Tumba! Zaiatuko nahizia lortzen dudan, grabatzen, zela, dron kazadorearena, eta zaiatuko naiz hor, era txikian jartzen, eta txikitan jartzen, ea lortzen dudan. Zaiatuko naiz, benetan zein egiten dudala zaiatuko naiz, hala, toma. Eta ondo, parte hau benetan ez dela oso ona, bueno, oza, ez da oso ona. Besteak baino beha igual bai, jendeak jauritzen dudalako, baina... Benetan, hemen hitzen dutela hor dagoen tipoa, behitu, plof, hil dute, eta ero niri, noski, nora ez. Bueno, orduan, ez da ona, bale, eta talde hil egiten dut norbait, eta taldeetan hiltzen naiz. Hor, parte horretatik ez da... Hiltzen naizen kantitateagatik ez da igual ona, baina, bueno... Pizkanaka, orain nago zera, abantaik gabe, zeren eta zera urrezko kamuflajea lortzeko, lortu alditute ondo 50 pertson hiltzea kamuflaje gabe, pizkanaka hor noie, eta bueno, hor noa, pizkanaka lotzen dut, hemen pirateoarekin behiraltzen dut pikutara, hau, ez batzen nola izaten guardiana, eta bueno, hor beste bat gutxiago, eta zimaz, ez dekot egia esateko zekot askoz gehiago komentatzeko, momentuz hau gaur ez dakit bideoren bat gehiago lortuko dudan igotzea, gero arratsaldean badekot familiarekin afaria orduan ez dakit nola ibiliko naizen. Eta gero, bueno, ja amaitzeko esango dizuedan gauza txobat da badudala eskatuta gauza bat oso benetan nola esan ez zuek ez jakiteko berezia. Orduan,
berezia da, bale? Ikusten duzu hemen amekaltzen dugula, berezia da, eskatu dudana. Baina nik, jolasteko da, bai. Eta gero zuek nahi baduzue, esena bereziak prestatuko ditut bideoetan, zuei emateko. Horan, besterik ez. Ez dute gehiago izango, gehiago esan dut eta. Orduan, gustatu basezu da gizu zer behar duzuen, eta hurrengo ikusiko gara. Agur!